ahotsa.info. Gora datorkigu Euskal Herriko Asterix trafikoenetako bat. Duela 40 urte gure herriko karrikak amnistia eta askatasunaren lekuko izan ziren. 40 urte karrika haiek sufrimenduz eta odolez tindatu zirenetik. 1977ko maiatzaren 8-16 egin zuten amnistiaren aldeko bigarren astea. Eta bereziki gogorra izan zen. 7 lagun hil ziren poliziaren eta guardia zibilaren errepresioaren ondorioz. Aldaketaren aldeko borrokarako egun odoltsuak izan ziren. Egun horietan gertatutakoa oroimenean mantenduko dugu. Ahaztuak elkarteak salaketa argia egin nahi du. Hain zuzen ere, salatu nahi du 40 urte pasatu eta gero, oraindik egia ez dakigula. Salatu nahi dugu justizia egin ez dela eta beraz hilketa horien arduradunei oraindik ez zaiela inolako ardurarik eskatu. Hau da, egindako bazakeriak ez dituztela ordaindu. Boterean berberek jarraitzen dute, are eta botere handiagoarekin. Eta oraindik ez dute aitortu egindako mina. Impunitatearekin bukatu egin behar dugu eta gizartearen itxaropena egia bihurtzeko bidean biktima guztiak onartzea behar beharrezkoa da. Jose Luis Cano da biktima horietako bat eta egia osoa ezagutze aldera ezinbestekoa da Canori gertatutakoa jakitea. Egia, justizia eta kalte ordaina lortzeko.